Katalunia eta Eskoziako prozesu soberanistek momentu historikoan kokatu gaituzte, baina Euskal Herrian gertatuko dena euskal gizartearen erabakia da. Horregatik, gure esku dago ekimenaren katean parte hartuko du. Gizartearen indarrak eramango gaitu erabakitze eskubidea garatzen. Horregatik, igandeko gizakatean parte hartuko du. Igande honetan, gizakatean parte hartuko dut, gure herriaren erabakitze eskubidea aldarrikatzeko. Gure etorkizuna gure esku dagoelako eta egon behar duelako. Herri bat garelako, datorren ekainaren 8an, erabakitzeko eskubidea aldarrikatuko dugu. Gure esku dago antolatutako gizakatean. Nik parte hartuko du. Anima zaitez. Erabakitzeko eskubidearen alde, datorren gizartean ikusiko gara. Parte hartu.